Kaixo. Bueno, a ber, proba bat egiten ari naiz. Nahiko nuke biali, bueno, aurreko 3 klasetan egon gehan ikusten. Hain naiz proba egiten, a ber, posibileten olako tutorial antzeko bat grabatu, ikusteko pixka bat laburtzeko, ez? Nola, bueno, lehen proba bat, eta zait super luzea, eta baina esatuko naiz pixkat laburrago egiten, bale? Ze, bueno, zer gauza dela, aldia zute galdetu, ez bezeta klaratzen zeu zerrekin. Orduan, bueno, hasiko naiz. Hau da, pista berri bat irekitzean, edo nuevo set libe irekitzean, agertzen zaigun pantalla. Tamen dauzkagu 2 MIDI eta 2 audio. Hau da, zuzeneko erako konfigurazioa, dara, beste movida bat, beste batean igual aldana ikasi, baina ointxe bertan nik usteet gehiago interesatzen dela hau, hemen daukagu vertikala eta hemen horizontala. Horizontalian errexago ingo genuke lan, eta azkagu kanal berdin-berdinak, bai? Osea, nik hemen desaktibatzen bali badet pista hau, hemen hau desaktibatuta dago, eta hemen aktibatzen bali badet, hemen ere aktibatuta dago. Hau da, pista hauek eta hauek berdinak dira, bale? Baina guri bain hau ez dago interesatzen zaigu gehiago hau. Orduan, hasiera batean dazkagu 2 MIDI eta 2 audio, baina gu hasiko gea midirekin. Orduan nahi naiz eskubi botoiari eman eta pista hau eliminatzen. 2 MIDI akusteko. Eta niretzako lagungarriena da aurrena hastea perkusio bat sortzen, bueno, iteko erritmoa kontrolatzeko. Orduan, hemen jarri dezakezute drum, todos los resultados, eta entzun, pues venga, hauxe hartuko eta adibidez. Entzun desberdinak, eta, bueno, batzuk ez dut sonatzen, pues hori ez. Honek bai, venga, nik hauxe hartuko bale? Eta arrastratzea detonea. A ber, izena kargatzen dan. Listo, kargatu zaio. Orduan, selekzionatzen dut pista bat, eskubiko botoia, insertar MIDI clip vacío. Eta MIDI clip vacío hortan, emango diot kick, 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 eta hemen snare. Horren ez da zerrentzuten, hori da hemen hau desaktibatuta dagolako. Aktibatu egin behar da, hola sortzen goazena entzuten jungo gea. Iepa, altu dago hori. Iepa. Vale. Orduan, honek, behin hori sortu dagunean, emango diot, selekzionatu, Control D. Control D, juteko hori duplikatzen, ja hemen daukat 2 minutu eta erdira arte, nahikoa gat, oraingoz, gero beharrezkero luzatuko nuke, eta emango diot play entzuteko. Baina ez nahi entzun hau bakarrik, nahi entzun dana. Orduan, hau selekzionatu, oso mantxo. Eta hau 120 dago, orduan nik uste dut hobeto dela. Bueno, aparte, soinu hau ez zait gustatzen. Orduan, hau, ingoet, selekzionatu laurak. Ostras, que altu dago, A ver. Venga, hauxe. Baina, esan dugu mantxozte gola. Orduan ingoetena da, hau, honea pasa. Hau danak borratengo ditut. Eta selekzionatuko dut, hemen dikasita, hau. Hemen goian markatzen du zertan selekzionatu betena, eta importantea da, selekzionatuta egotea, justo urrengo kika sartzeko, bai? Hemen jartzeko, orduan Control D. Eta orain entzungo genuke. Altu dago, orduan, hemen dikan jetxiko dut. Karabila da lehenokoa, orduan, honei eman, Control D. Eta hemen dikan, bera jetxita, abiadura mantxotu ezaket, eta goraka abiadura azkartu. Niko bain jarriko dut, pixka mantxo, hortxe, vale. Orduan ja daukat, pixka bat, kantaren abiadura izango zana, más o menos jarrita, ez? Baina orain nahi diot sartu, pixka bat zehuzte melodikoagoa edo akordeak, perkusioaz aparte. Orduan sartuko diot, goazen jartzea kei. Kei ez dira teklak,
izan deke kiss, edo synth, edo piano, nahi dezutena. Baina jongo nahi zoain entzuten. Hau gustatzen zait. Eta ingoet, lehenoko bertina. Selekzionatuko dut, monetxena, a ber. Bai, hori da. Nik nahi dut, bi hauetan sartu bat, insertar klip bazio, eta hemen ingoet akorde bat. Dala... Do menor. Eta hori ingoet izan da, irurak selekzionatu, eta irurak luzatuko ditut honeaino. Ze horrela, niko hemen daukatena da. Vale, eta ingoetena urrengoa, oza, hau duplikatu ingo dut, eta bigarren akorde hau ingoet moldatu. Sartuko diot hau ere bai, laugarren nota bat. Eta orduan orain dauzkat bi akorde. Sartuko diot laugarren bat baita ere. Osa, hirugarren bat eta laugarren bat... Nahi dut, laugarren izatea honen berdina. Orduan duplikatuko dut beste behin, eta hau aldatuko dut. Bai, hori xautziko dut. Orduan izango litzake. Adosta, gustatzen zaitenean hemen daukatena, bueno, dauzkat bi aukera. Adibidez, hau dana selekzionatu eta Ctrl G ematen badiot, a ver, Ctrl G, ez, barkatu Ctrl J, dena bihurtu dut bat. Bai, osea, ja ez dago zatikatuta, dena da bat. Soinua berdin-berdina izango da, Ba, bueno, orduan ingo eta hau duplikatu, orduan ja daukat kanta guztia base horrekin. Vale. Beste kontu bat, oraintxe bertan dauzkat hemen, Swan Song, bale, baina Swan Song zer da? Baldin badakizu oso argi perkusioa dela hori, bale, volumena jatsiko jo, Oso ondo, baina ba igual ez dakizu. Eta aparte, normalean konbeni da bateriarentzako eduki baino pista bakarra edukitzea gehiago. Orduan, hori nola egin dezakegu, hemen ingoet eskubiko botoia eman, duplikar, edo izan daiteke, barkatu eske oso altu dago, izan daiteke baita ere Ctrl D eman da duplikatzen du. Hemen honei eman da Ctrl D hau duplikatuko du, horrela. Ctrl Z, borratu. Baina hemen ematen badiot honei Ctrl D hau duplikatzen du. Berriz Ctrl Z, zaila duplikatu dugu. Zer da nahi ingoeten hain, ba, hartuko dut hau guztia, txene, selekzionatuko dut hau guztia, eta lehenbiziko honei egingo izkietena da kajak kendu. Kaja guztiak fuera. Orduan, hemen entzungo dugu bakarrikan bombo. Eta honei emango diot renombrar bombo. Eta honei ba kontrakoa. Honei ingo diotena da bombo guztiak kendu, kaja bakarrik gelditzeko, eta honei emango diot izena kaja. Orduan daukat kontrola instrumento bakoitzarena. Bat da bomboa, beste kaja. Eta hori inditeke guztiekin. Ba, adibidez, nire baldin badet, beste pista bat, saietuko nahi egiten, baitu. Kaja, Ctrl D, duplikar. Eta orain, hemen, nik egingo etena da, kaja guztiak kendu, eta sartuko diot hi-hat closed, bai.
Holako bi, a ber, kontrol D. Vale, ez, nahi detola gehiago. Orduan, kontrol D. Eta orain hemen daukatena da, hau ere kontrol D inbardet. Baina oso altu dago baita ere, orduan hau fuera, bera. Egia da, volumenena hirugarren klasean ikustu genula, baina nik nahiko hasieratik juten naiz ja, karo, pixka bat dana batera egiten, ez? Baina jun bomboa, kaja, eta hau ez da, kaja, renombrar, hi-hat. Eta lanik badakit, gorriz dauden hauek perkusioak diala, eta zer dan zati bakoitza bere modura editatzeko, eta batez ere volumenan kontua. Igual bomboa ondo dago altu, baina nik nahi dut hau izatea suabeago, eta horrela kontrol gehiago dakat. Vale. Eta hemen daukaguna da base harmonikoa. Sartu daitezke nahi beste pista MIDI, bai? Osea, eta audio ere bai, nahi beste. Orduan, hemen dakat hola. Vale, beste gauza bat egin dezakeguna. Lehen erakutsi zuet kontrol J. Oainengo ditutena da selekzionatu hiru hauek eta emango diot kontrol G. Mikrofonoa utzin bardet, orduan oain ez ditzen momentu bat, Danak selekzionatzeko ni daukat bat selekzionatuta, kontrol eman, eta ondorengoa selekzionatuta biak selekzionatze ditu. Nola ez deten kontrol eman dauki, pues ez, haiten da selekzioa aldatuta listo. Baina inditut, hirurak selekzionatu, kontrol G eman, eta bihurtu ditut talde bat. Orduan nik hemen indizaketena hau izan, eta honek esan perkusioa dela, izena da ni aklaratzeko bakarrikan, Eta orduan, hemen daukat perkusio dana, horlako zatitxo batean. Hori gero antolatzeko taula, komodoa izaten da normalian. Vale, eta hemen daukat, harmonia. String keys, balio egitizenak. Oso ondo. Orduan, hau izango zen pixkat lehenbiziko klasean ikusi genuna, ez? Nola montatu zerbait digitalki, engero horrekin gauza gehiago inalizateko. Bigarrengo klasean ja seginen gehiago audioakin. Orduan, insertar pista audio, eta nola egin grabatzeko edo zer gauza. Instrumentuak, ahotsak, edo zer. Hortarako, soinu txartela ondo etortzen da, informazioa batez ere instrumentuak grabatzeko, esango nuke beharrezkoa dela. Ordenagailuko mikrofonotik ahotsak grabatu daiteke, baina kalidadea ez da hainona, eta, badaude beste mikrofono batzuk USB-tik zuzenean ordenagailura dijoaztenak, eta nahiko ondo. Baina, segun ze grabatu nahi dan, soinu txartela ondo dator. Orduan, opciones, preferencias, hemen hartzen da lehiotxo bat, audio, eta hemen daukagu dispositibo entrada de audio eta salida de audio. Nik dauzkat biak nire soinu txartela jarrita. Bai entrada eta bai salida. Nik informazioa soinu txartelan bitartez bidaltzen dut, eta gero entzuteko ere soinu txartela erabiltzen dut. Baina por lo que sea, behar baldin badegu hau aldatu, hemendikan aldatu daiteke, bale? Dakagu Scarlett soinu txartela daneria, edo bestela ordenagailua. Eta hemen daude biak errepikatuta. Ez dakitzen dan deixa edo waberen desberdintasuna, baina berdin du. Bat ez balma da, bestiak funtzionatzen du. Orduan hori da, lehenbiziko gauza egin behar dana, aseguratu audioa programara soinu txarteletik sartzen dela. Behin hori indagunean, guk esango dugu, nahi dut grabatu audio pista hontan, hemen dikan. Oain ikusi daiteke nola hemen informazioa sartzen nahi dan. Zenik hemen, eta barkatu, opciones preferencias, hemen ikusiko ez komandoa zein dan, control gehi koma. Control koma eman da, zuzenean zabalduko zaizu lehio hau. Nik entrada de audio aldatuko baldin manun, hemen hau ez litzatik mugituko. Eta bazuko entxe bertan ez zenuten ez errentzungo. Orduan ez dut egingo. Bale, esan diogu ja pista honei, pista hontan nahi dugula grabatu. Baina hemen, external in, guk behar gain daukagu, external in, ze daukagu, soinua kanpotikan bidaliko dugu. Ze entrada? Nire soinu txartela dauzka, bi entrada. Eta niko antxe bertan biak gaina izela biltzen, orduan, biak jartzea ditut,
Eta listo, ja esan diogu, nundikan hartu behar duen zehazki. Oain, nik ematabel madiot play, ez da ahi grabatzen. Bai, esan diogu hemendikan grabatzeko, baino hemen ere esan behar zaio. Venga, oraingo hontan grabatu ingo dugu, bale? Orduan, hemendikan esan diogu, eta honea bidaliko du. Orduan, play eman da, orain ja grabatzen hasiko litzake. Eta karo, zea da grabatzen, nire ahotsa. Niko hain, entzuten bali madet, hau, hemen S hau da solo. Entzuten bali madegu hau, da nire ahotsa. Bai? Orain ja, lehen esan dut grabatzen hasiko litzake. Orduan, ez da... Eta zea da grabatzen, nire ahotsa. Vale, borratu ingo dut. Eta sartuko detena da sintetizadorea. Sintetizadorea, fijatzen bazate hemengoan ere kanpotik handi joa. Vale, orduan, banik nahi grabatu sintetizadore bat, hemen, eta emango diot grabatzeko, eta aurrera. Baina ese kendu inbardet. Ados, grabatu dut nahi nun sintetizadorea, eta orain egingo betena da murriztu. Normalean, audioak grabatzeakoan beti latentzia duten da, deskompensatua dago. Hau da, nik badakit hemen bomboa dagoela hor, eta nire lehenengo nota bomboarekin jundala. Eta, bueno, uste dela moduak latentzia hori kentzeko eta grabatze zunean justo bertokian sartzeko eta ez dakize, baina da bastante jaleo, nik ez asmatu oso ondo inoiz. Orduan, nik beti dana manual egiten dut. Hartuko dut pista hau, hemendikan kenduko diot pixka bat, bai, justo nota hasten dan hortaraino, eta arrastratuko dut horrea. Orduan, hori ondo entzun beharko litzake. Hemen adibidez ikusi daiteke dagoela pixka bat inkluso goizegi. Orduan, atzera eramango dut. Eta hemendikan hau importantea da horrea eramatea. Hemen berandutxo hasten da, baina bueno, nola grabazio bat eta ez da nukzazen mekanikoa, posible da. Nik hor, hobeto entzuten dut. Hemendikan ingoet laburtu izateko zehazki olako lauki bat. Eta orduan hau egin dezaketena da kontrol D duplikatu. Vale. Nahi dut beste zehoze grabatu. Baina hori horrutziko dut. Beste pista de audio bat, kenduko diot honei grabatzeko eta honei emango diot. Eta honek ere, bat eta bitik sardezala informazioa. Orduan, orain beste zeo zer. Hain naiz jotzen, baina ez da grabatzen horretarako eman barri delako honi. Eta posible da, orain martxan dagoela, nik eman eta grabatzen hastea. Baina ingoet, lehenbiziko notratikan. Vale, grabatu dut orduan nik nahi nun lupa, eta lehen bezala, kenduko diot hasierako informazio hori ez duguna behar, hemen orain hartuko dut informazioaren hasiera hor dagoela bezala, horrela uste dut, eta kikarekin batera jarriko dut. Guazan entzutea. Gutxi gora bera ondo, ez
dago perfecto ajustatua denboran, baina bueno, balio du. Orduan kontrol D emango diot. Vale, eta nola nijo izan hemen grabatzen, pixkanaka dijoa hartuntza ez? Oraintxe bertan nengo eta kontrol C kopiatzeko, eta hasiko da hortikan. Kontrol V, eta orain kontrol D. Orduan daukat informazioa hemen guztian. Baina, bueno, imaginatu nahi zula. Aurrena bakarrikan perkusioa, edo perkusio hau fuera, eta hau fuera, eta beste hauek ere bai fuera. Eta nahi dut bakarrikan hastea honekin, sintetizadoreakin, bai, hemen indizakena gero montatu nik nahi egiten bezala. De hecho, hauek ere kendengo ditut, hau ere kendengo dut, eta orduan jo naiteke erabakitzen zati bakoitzean zer gehitu. Baina, bueno, orain ez diot garrantzia emango. Hau da, bista horizontala oso praktikoa hori montatzen juteko. Zerrentzun, zerrez, zer momentutan gauza bakoitza taula. Orduan, hemen daukagu eta hemendikan aurrera ja, izango zen esperimentatzea, bai instrumentu digitalekin eta baita audioarekin ere bai, gauza pila bat aldeain, eta hor ja da, habilidad libre. Orduan, itxiko ditut pistak liberatzeko edo pixkat arnaz pixkat hartzeko, arnaz bisuala hartzeko, hau irekiko detola, ez dakit zertako, ez, horre xutzikoet. Eta orain ja, hasiko da pixkat, 3. klasean azaltzeko asmoan ekanakin, ze jende askori ez nuen euki denbora azaltzeko. Orduan, lehen ikusi dugu ja, hau dala pistak desaktibatzeko, oso hain adibidez entzungo liaket danak hau ezik. Hori entzungo liaket danak, bi hauek ezik. Eta orduan, imaginatu, egitezugu grabazio pila bat dituzu eta probatzen juteko. Eta nola sonatuko luke hau gabe desaktibatu edo aktibatu. Hau da solo, esan nahi dut, gu balima entzuten, hemendikan. Baina nahi dut entzun, bakarrikan hau. Bai, orain nahi entzuten pista urdina. Orain nahi entzuten pista berdea. Bakaro, guk hemen dadokat jarreta audio, eta momentu batean imaginatu bazkazula 8 audio, eta ez dakizu zer dan zer. Orduan, juntzaitezke banaka entzuten, eta honei esan hau da bajoa, eta hau da melodia. Vale. Vale. Orduan, ze gehiago dakago hemen, solo eta hau da grabatzeko ikonoa. Hemen midik dauka grabatzeko ikonoa baita, baina hau da pixkat desberdina da, ikuste zute. Nik midi grabatu ez dut inoiz egin, orduan ez dut esplikatuko, porque ez naiz oso ondo aklaratzen, audioa grabatzea, bai iruditzen zait oso gauza praktikoa. Gero hemen daukagu volumena, hori ikusi ez dute lehen hola juna izen jeisten, imaginatu ari gaudena entzuten, eta esatet, nik kaja fuerte egin entzutet. Kaja zabaldu, eta kaja jetxe ingo diot. Bomboa gutxi entzuten eta adibidez. Venga, hola, bomboak indar gehiago daka. Orduan, hemen iskineko karratutxo hori da volumena. Eta azkena hemen daukagun C hori da instrumentu guztiak gaudela zentroan. Eta hori, igual ordenagailuko altabozekin ez da inbestena baitzen, baina bai kaskoekin entzunda, edo kotxean entzunda, edo soinu ekipoia majo batean, bere grazia daka instrumentuak egotea pixka bat banatuta. Orduan, normalean duten dira bomboa edo perkusioa, baina perkusioa segun. Bomboa, bajoa eta ahots nagusia erredian, eta beste gauzak aldetara banatuta. Geroz eta instrumento gehiago, geroz eta zabalago, emateko panoramika bat bezala, ez dakit esplikatzen oso ondo. Orduan, venga, azten gehan entzuten, eta niko hain ingo nuke, lehenbiziko gauza, hi-hata, alde batera. Eta alde batera eraman da, orain dauka presentzia gehiago bezala, orduan volumena orain dikan berago.
oraindik sutilago izateko. Hemen dauzkagu akordeak hauek alde batera. Eta bajua erdian utziko dugu, eta melodia, nagusia izan daiteke, baina alde batera eramango ez bai. Ama, hori volumena da. Control Z. Adibidez, bai, esan nahi dut, da ulertzeko honek zer egiten duen. Instrumentuak aldetara eraman. Gauza da, zerbaiti sakatu, adibidez, oain hemen ingo, zerbaiti sakatu, eta bera eman ezkero, egiten da jetxi. Eta gora eman ezkero, jetxi. Osa, igo. Control Z, lehenokora bueltatzeko. Danakin berdin, hemen volumena, iten badet, bera jetxi, edo gora igo. Arrotoiakin esan nahi dut, arrotoiakin bera eta gora. Eta, hori da pixka bat, hemen dakagun informazioa. Inf hori, ezakit zer dan, nik ez dut erabiltzen. Vale. Más o menos, montatu dugu base bat, eta bain base horrekin zer. Nik olako pausetan eta askotan itetena da, dana itxi. Dana itxi, eta visualki ikusteko, eta bain zerekin nahi eta hasi. Vale, hirugarren klasean ikusi genuna pixkat, izan zen efektuena, aparte de hemengo katxarruak dira, efektuak. Efektuak dira pista bakoitza modifikatzeko aukerak, adibidez. Reverb. Reverb da mitikoa. Sartuko dit reverb melodiari. Vale, melodian klik ematen badet, baitu, hemen ez klik honei ematen badiot, ari naiz audio pista hau editatzen. Ematen badiot honi, bajo ari naiz editatzen. Ematen badiot honi, ari naiz zehazki hemen barruan dagon MIDI informazio hori ikusten, eta moitu dezaket. Baina niko ez dut nahi pista konkretu hau, edo audio konkretu hau aldatu, nahi etena da melodia. Bai? Melodiaren pista osoari, osa honi guztiari eragingo diona editatu. Reverba. Oen ingo diot, dry wet daukate praktikoki efektu guztiek, eta da dry lehorra ez daukala efekturik, eta wet guztita badagola efektuarekin oso guztita. Orduan, aurrena jarriko ez zeroan, haber posible dan entzun desberdintasuna batetik bestera, eta aparte jarrikoet soloan hobeto entzuteko. Orduan, hau da, efektorik gabe, eta reverba emanda, egiten da pixkat lausotu bezala. Reverbak asko laguntzeu askotan, pixkat batzuk ez dute laguntzen dula instrumentuak behin artean kompaktatzen bezala. Osea, ez dela piano alde batetikan eta akordoia beste alde batetikan eta hautsa beste batetikan. Hautsetan reverba bastante nabaitzen da. Ez aio asko behar, 1:20, 1:15 askotan nahikoa da. Baina ematen dio lako beste, ondo bat zaio. Gauza pila bat aldia ikutu, aldezute salseatu nahi beste, nik askotan draibuet ikutzet, eta venga, aurrea. Beste bat adibidez. Nahiko erabiltzeetena, izango zen, delay. Delay, oai dago jolasteko, eta ez dakizatekan, por defecto nahi beti hiruetatze zait, baina normalean 2 edo 4 hobeto funtzionatzeu. Orduan, horren ingoet berdina, bale? Ingoet, 0ra bidali, efektu gabe entzuteko, eta oain, jongo nahi zigotzen, zuek entzuteko. Dilaik iten gelditu eta audio eta horren zuten dan hori ez, atzeko estori, eta hau ere oso ondo bat zaie. Eta nahi askotan gustatzei ping-pong jartzea. Da, pues justo, ping-pong efektua, belarri batetik bestea dijoa saltoka, eta guai dago, aberrentzun daiteken. Asko daka. A ber, birekin zemuz. Gustatzen zait. Vale. Horrela, efektu pila bat, azkenan sartuko betena da, ekualizazioa, normalean jartzen dela lehenbiziko efektua bezala, ekualizazioa movida bat, ezin dizuetu bain esplikatu dana oso ondo, porque eske hori da, bastanteko gauza pila daude hemen, ondo egitea nahiko zaila da, baina en plan txapuza egitea, ez da inzaia. Nik egite detena da beti, lehenbizikoari hemengo kurba hau grabeak kentzeko, eta agudoak kentzeko, honei hau.
bai, esan dezagun horrela, informazio guztia, soinu, hemen sartzen den, pista honetan sartzen den informazio guztia, reproduzitzen da normal. Baina nik hemen, honei, hola jartzen da diot, frekuentzia honetan, frekuentzia garrabe hauek, ez dia entzungo. Eta posible da askotan, frekuentzia agudoak eta grabeak pixka bat kenduta, zarata ere askotan kendu egiten da. Vale, entzuteko, zemuz, hasiko naiz agudoak kentzen. Bai, hor, hila egiten du, azkenen instrumentu hau nahiko agudoa da. Venga, pues hor txutziko nuke eta grabeak agudoa bakarrikan. Bueno, sin más, ekualizazioa dela movida bat, ez naiz batera ondo esplikatu, baina da igual. Eta hor txejarriet, lehenbiztikoan. Vale, egin ditut, doble klik eman efektuak izteko. Niko hain nahi balemet delaia editatu, doble klik eta zabaltzen zait lehiotxua. Eta horrek denak daude melodian barruan. Bai, nik aldet bajoan sartu, eta bajoari ere nahi beste efektu bota. Adibidez nahi diotela bota amp. Venga, sartuko diot amp. Eta hau da amplifikagailu bat, orduan hemen dauzkat gitarra desberdinak, eta, gitarra heavy, bass, eta orain lehen entzungo zana, hau da aktibatu, desaktibatu. Desaktibatukoet, lehen hola entzungo baldin bazan, amplifikagailuakin, baina ez dut nahi, sin más, bale? Da ikusteko amp dala gauza bat bastante erabili detena, esango nuke. String keys hauek zer zian, lehen, hauek dira perkusio digitalak. Beste efektu bat nahola super engantxatua da arpegiator. Iruditzen zait musika elektronikoa antzako arpegiatzaileak ematen diola kriston roioa. Sartu diot arpegiator, eta horien hasi da bera bakarrikan arpegioak egiten. Hemen daukat arpegia gailua, eta izango zen probatzea gauza desberdinak. Eta jarriko dut random. Ez. Down, up. Ez, up, down. Azkarregi doa. Bueno, hain daitezke erromeste gauza, baina, klaro, gauza hemen orain txifertan nik galdu betela referentzia kantarena. Orduan ingo dut, string keys. Selekzionatu, control D, duplikar, eta honei, lehenbizikoai ingo diot arpegiatzailea kendu. Orduan, orain ingo etena da, string keys. Eta, bertxen, kontrol ezin dut eman mikrofono eskuan dakatela. Eta hau, talde bihurtuko ditut. Osea, kontrolekin selekzionatu ditut biak, eta gero kontrol G talde bihurtzeko. Eta orduan, nik orain egin ditzaketena honei solo eman, eta entzungo dituzke bi pista hauek batera. Eta horrela, arpegiatzailea modifikatu dezaket pixka bat bestearekin batera. Pues hau gustatzen zaita adibidez. Ez hainbeste esan nahet, baina berdin da proba bat egiteko ez. Eta hemen olakotan bai etortzen dela oso ondo, baldin badukat bat eskubian, bestea bidaltzea ezkerrera. Ze horrela bakoitza dauka independentzia gehiago belarrian eta argiago alditugu entzun bakoitza. Eta orain auk. Karo, lehen melodia adibidez entzagulia banaka entzuten, eta banaka dileia ondo, baina orain ez gustatzen, kendin diot. Eta ez bali madiogu kentzen, behintzat,
Orduan, hemen nunbait, dauzkazute zakidan Pax, libreria, hemen MIDI effects eta audio effects. Orduan, hemen jun zaitezkete gauza pila bat probatzen. Phaserra adibidez, hau ere guai dago. Txenskau da MIDI, ez audio dago. Zergatik ezin sartu behar melodian. Bale. Hau delako karpeta. Bueno, pues ez dut asmatzen. Jun zaitezkete gauza desberdina probatzen, eta efektuekin egin daitezke, gauza pila bat. Uste automatizazioena ez detela esplikatu hori da falta zaitena, bale, hemen, adibidez, volumena. Parametro guztiak aldia automatizatu. Eta adibidez, hasiko naiz volumenakin, bale? Nik nahi dut mostrar automatizazion, hemen volumenean eman diot eskubiko botoiai mostrar automatizazion, eta gorri honek erakusten dit volumena nun dagoen. Ose, nik hau jaitxe egiten bale madet, marra gorria jaizten da, eta gora, pues, egiten da. Lehen hasigean bezala pixa bat kanta montatzen, ez? Nahi dut bakarrik hasi sintetizadore honekin. Gero nahi dut bajua sartzea. Gero nahi dut sartzea beste guztia. Bale, igual ez nahi gauzak sartzea, brusko. Igual nahi dut, adibidez, nik erabaki dut hori izango dela, hau izango dela, -lau,1 izango dela melodian volumena. Baina nahi dut, astea mantxo. Orduan hemendik ningo diot bera jetxi, eta orduan melodia sartuko da, suabe, eta jongo da agertzen pixkanaka. Eta hartuko du guk eman diogun volumena. Bale, ajustatu daiteke, dena ajustatu daiteke, ezkerretikan eskubira edo hori guztia, imaginatu, igual dago ahots bat estribilloan erdian dagona, baina gero estribilloa eta gero beste ahots nagusi bat sartzen da, eta hau koroak egiten hasten da. Orduan, ahots horrei aldiozu, alde batera bidali. Honen bitartez, hemen eman kontrol, barkatu eskubiko botoia mostrar automatizazion, eta ez dakize. Ze pasatzen da, dana aldala automatizatu adibidez melodiai doble klik, hemen delay ikusteko eta delayai emango diotena da dry wet mostrar automatizazion, eta nire nahi dut hemen bukaeran derrepente delay pila bat eukitzea. Orduan, orain hasiko da delay gutxirekin, baina baita hemen dago narratoia, hemen dago. Eta honei izten danean, hau, bera bakarrik, goraka dijoa. Eta soinua jongo da pixkanaka geroz eta delay gehiago eukitzen. Pista hori. Eta askotan bukaeretarako guai dago. Ze nahiz da audioa bukatu, efektuak jarraitzen du hor. Eta dakagolako, bukaera... Sin más, pues hau egin daiteke. Eta selekzionatu exactamente zuk nun nahi dezun zenbat. Zerekin gehiago egin daiteke hori, eske edo zerrekin, egia esan, edo zerrekin, adibidez, ekualizazioan, edo zerrekin hori izango zen ja salseatzea, eta gehiago ez luzatzeko, nik uste hementxe utziko etela, esperot ondo grabatu izana, esperot ondo entzutia dana, eta beste gabe, inungo zalantzaik gabe, edo zein zalantza balen badakazute edo galdera edola, pues esan, eta Ableton 11 dakazutenak, aldiazki azute inkluso proiektuak pasa, eta nik aldizuet lagundu gauzak txukuntzen. Niretzako importantia da gauzak ordenatuta aukitzea, osea, bisualki gero lana errexago iteko, eta gero baita, atseginagoa izateko, lana. Orduan, 11 dakazutenak nahi bali mazute, edo zer gauzen aurrian aldiazute bidali, proiektua bera, tolanik proiektuan aldetela nahin eta gero bidali, eta esan zer egin zer ez deten egin. Eta bestela, galdetu zalantzak neri edo interneti, porque interneten bidez ikasiet nik, esanet, baina bain chat GPT-ekin eta hola, galdera zehatzak egin da, baina chat GPT justo ez erabiltzen, baina galdera zehatzak egin da, erantzun zehatzak emate ditu, eta da lujo bat, ze neri gauza batzuk asko kostatu zait ikasten, eta guain dakat sensazioa, inteligentzia artifizialakin beste velozidade batea hain izela ikasten. Eta oso pozino, hausik hoxe, eta ez errez, plazer bat izan da, zuekin egotia
azkeneko astetan, eta gaina, bueno, gauzatxoak sortzen juten balin bazate, eta bidaltzen, tope ondo. Eta gora, autoprodukzioa. Aleba, eta haupamef, noski baietz. Enga ondo ibili, eskerrik asko.